Arluxet iztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza. Okindegi izena, ogia egiten den etxea, ogia saltzen den den da. Uzeiren sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu okindegi hitzarentzat. tzat. Ogitegi, bolangeria. Hainbat izteitara jo dugu beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Rowlingen Harry Potter eta Azkabango preso aliburutik, pasarte bat hartu dugu gaurkuitza testu inguruan kokatzeko. Itzulpena, iñaki mendigurenen nada oso umore honean egontzen bazkalordura arte. Orduan, zangoak luzatu eta errepidea zeharkatzea pentsatu zuen, beste aldeko okindegian opil bat erosteko.